Joku honen oinarria, eskubanatan pixua denbora mugari gabe, ahalik eta distantziarik handienera eramatean datza. Jarraian, kirolau erarik egokienean egiteko gorde behar diren hainbat arau azalduko ditugu. Distantziak neurtzeko plaza edo hiltzeak erabiliko dira. Plaza edo hiltze batek 28 metroko luzera izango du. Txinga bakoitzak 50 kilo pisatuko ditu. Beraz, jokalariak orotara 100 kilo eraman beharko ditu. Txapelketan, partaideek antolakundeak emandako txingak eraman beharko dituzte. Jokalarien eskuak, arrotz zaizkien produktu naiz gaietatik garbi egongo dira. Zalantza kasuan epaileak garbirazi ahaldi zaizkieke. Partaideak txinga bere goikaldetik heldu behar du. Epaileak prest dioenean jokalariak ateratzeko jarrera hartuko du, txingak eskuetan dituela. Berehala, txistuaren hotxearekin batera txingak garaiatzen hasiko da. Jokalariek berek egokien uste duten abiadaz ibiliko dira. Horrela nahi balute geldi egin litezke, baina beti txingak eskuetan eramango dituzte. Plaza edo hiltze bakoitza bukatzerakoan, partaideak oin batez ertzeko lerroa zanpatu egin beharko du. Neurketaren muga partaideak txingak utzi edo eroriko zaizkion lekuan kokatuko da. Neurgunea markaren aurreneko partea izango da.
Txingak aurrenuntz bota edota biribilka erazi ezkero, saioak eluke baliorik izango eta kirolaria jokutik kanpo geratuko litzateke. Saioa bukatzean, kirolariak berak utzi beharko ditu txingak hasiera gunean.